motorretan, saltoka, gora eta behera. Eta badakizue, ni naiz, laguna zinena badakizue, Mari Domingin eta Olentzeroren laguna naiz. Askotan ikusten ditut, eta atzo nipileran igor mendian, tikitaka, hor ikusi ditu mendian da. Hombre, zermoz, Mari Domingin! Osondo, eta zu Olentzero zermoz zaude! Osondo, eta bere egin, hombre, Leontzio mendizalea, zermoz abiltza, ondo da nintzen. Txondorrean ikatzen egiten, oz ez abiltzake. Ez, airea, akizuzkan airea, esan zidan Olentzero. Urbentzako opariak biltzen. Eta Mari Domingik esan zuen, bai, opari pilo bat dauzkagu biltzeko. Eta nik orduan galdetu nien, ezue, eta egapeko umentza, badago oparinik aurten. Emango diozu oparia, ondo portatu di jatorrak izan dira. Eta beraik esan zuten, bai, bakizu zergatik, euskera asko egiten dutelako, euskera saiatzen direlako, eta jatorrak direlako, izango dituzte opari pilo bat dauzkagu bere jentzapres. Eta hori bai, euskara egin behar da. Eta hori esan dira, bale, esango diet biar joten nahizenean. Eta joan nintzen gura, zerbetako zen, ikusen dituen paiazo mordo bat. Baina mundu guztiko paiazoak, paiazo txinatarrak, eta paiazo errusiarrak, eta paiazo jauntiak denetik. Eta esan nien, zuen, torne hau duzuen apera, nekin zatzeak. Eta esan zuten, bai, jungo geha zurekin, umeekin jolastea. Eta orduan esan nien, bara, bihar eguna proposa da, zen lesero oporrak dira, eta eguna proposa da. Oso doerki sartzen diat da, animo! Mundu guztiko paiazoa, txuriak eta beltzak hori